Kaixo lagunok, gaurko honetan dragoiaren dorrea, edo gazteleraz, la torre del dragón izeneko mai jolasa aurkeztu gura dotzuet. Mai jolas hau, 5 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarien artean jolasteko mai jolas kooperatiboa da. Jolasian hasi aurretik eduki dana atara eta jolaserako daueneko prestatu gara. Hauxe izango da dragoiaren dorreak eukiko dauen itxura. Jarraian, azalduko zuet banan-banan jolaserako edukixak zeintzuk dien. Hemen dauko dragoiaren dorre ezagun hau, bai? Eta badauko noski, beste protagonista bat, ez? Dragoia bere harri multzo batekin. Hau hasiera baten kokatuko dugu dorretik gertuen dauen utzunean. Zer gehiago dauko? Bueno, badauko dragoiaren dorrean jokalari bakoitzan dako pasadore bat, saldun pasadore bat, jokalari bakoitzak aukeratuko dau ze kolorekin jolastu gure dauen. Ze gehiago dauko? Printzesa irudikatuko dauen pieza hau, egongo dana dragoiaren dorreko goiko solairuan. Baditugu baita bai, dragoiaren dorrera iristeko saldunek eraiki beharko daude andamio bat. Eta horretarako baditugu solairu bakoitzeko piezak, ordenan jarritu dudana, hauxe da lehena, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Eta andamio horreitarako zutabe bakoitzak, kolore desberdineko zutabiak, larrosak, berdiak, ikusten duzuen gainera solairu bakoitzak adieraziko duzkula ze koloretako zutabiak behar ditugun solairu horretan. Eta gero baditugu hementxe jolaserako beharko ditugun fitxak. Dragoiaren dorrea lehen esandako moduan mai jolas kooperatiboa da. Jokalari danok saldun bihurtuko gara eta gure helburua izango da dragoiaren atzaparretatik printzesa eder hori erreskatatzea, hori da jolasak kontatzen dauen historioa. Horretarako zer dain beharko duguna? Lehendabizi eraiki beharko dugu andamio bat, Eta andamioa eraikitzen dugunean, zer gertatzen da, dragoia lozorrotik esnatzen dela eta dragoiarekin lotuta dauen soka hori jasotzen hasiko dela. Guk lortu beharko duguna da, gure pasadorien bitartez, printzesa hemendik dorretik ataratzea, andamioko solairu bakoitzetik jeistia eta dagokizun karruajera edo karrora eruetea. Hori dena lortu beharko dugu dragoiak andamioa bota baino lehenago. Nola jolasten da? Txanda bakoitzean lehenengo saiatu behar garenez andamioa eraikitzen lortu behar ditugu solairu bakoitzeko zutabiak. Horretarako txandaka, jokalari batek horrelako fitxa batek emangotza buelta. Fitxa horretan agertzen den koloreko zutabia behar baldin badugu, zutabe hori hartu eta dagokizun lekuan ipini beharko dugu. Eta honi, buelta emangotza. Fitxa honek erabiliko ditugu memoria jolas bat izango balitz bezala. Txandaka jarraituko dugu, fitxa bakoitzari buelta ematen eta ia eskuratzen ditugun behar ditugun koloriak. Kasu honetan gorria agertu jat eta ez dut behar gorria orduan buelta emango dotzat. Solairu bakoitzeko zutabe guztiak eskuratzen ditugunean beharko dugu horra aurkitu egurrezko fitxa agertzen dena. Horrek esan gure dau, urrengoko solairu ipini genkela. Hori lortu ezean, ezingo dugu jarraitu andamio hau eraikitzen. Baina ojo, ze fitxa honen artean bebai, egongo die sorpresa deseberdinak. Ontsa erakutsiko zuet. Hemen gure lehenengoko sorpresa. Dragoia. Fitxa honen artean dragoia agertze jakun bakoitzean, inbarko duguna da dragoia pausu bat atzeratu bere bidean eta fitxa hau jolasetik erretiratu. Hementxe beste bat. Beste fitxa sorpresa bat arlekina izango da, eta hau izango da komodina, Ordan, honek balixeko duzku guk gure dauen koloreko zutabia ipintzeko gure solairuan. Eta hau erabilitzakoan be, jolasetik aparte itxeko dugu. Lortu dugu dagoeneko andamisua eraikitzea eta ontxe dator printzesa berreskuratzeko edo printzesa erreskatatzeko momentua. Horretarako, lehen esan dako modu, jokalari bakoitzak bere pasadoria presto uki beharko dau eta hemen dator momentu importantina. Dragoiaren egal bati, egun beharko dutagu pausu bat bera, eta horra hasiko da dragoia poliki-poliki soka berreskuratzen. Orduan, dragoiaren
erlojuaren kontra edo inbarko dugu, eskurik erabili barik, bakarrik pasadoriekin printzesa berreskuratzeko ahalegina. Oazen ikusten. Jausten baldin bada, barriro bere lekura ipini erun beharko dugu. Bizkor, epa... Momentu honetan lortu dugu, baina ikusi zeiten duen dragoiak. Bueno, ikusi dozue, kasu honetan lortu du printzesa berreskuratzea, baina baliteke batzutan, ala ez izatea. Lehen esan dako moruan jolas kooperatibo bat da hau, eta jolas honetan danok gara irabazle edo danok gara galtzaile, eta kasu horretan dragoia irabazle. Gaurko bideo hau gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen argibideen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.